prestatu bitartean aurkezpenak eta nik aurkeztuko dizkizuet, 3 hizlariak azkar-azkar, mahai ingurura gonbidatu ditu, hizkuntza teknologiak eta adierazkortasunari buruz pentsatzera, eta gurekin pentsamendu horiek partekatzera. Hemen nire hurbiletik hasita Leire Lison Nikuesa daukagu, humanitate digitaletan graduatua, filosofiako masterra egin berri du, bukatua? Maitzen ari da EHUn, eta badala bizkuntza berrikuntza laborategian egiten du lan, eta orokorrean teknologiaren filosofiaz, digitalitateaz pentsatu izan du. Urrena Aitzol Astigarraga Pagoaga daukagu, informatikaria, robot bertsolari bat sortu zuen, kerrezpanago. EHUn egin zuen doktoretza horren inguruan justu, eta gero UEUren goi ikastegiko koordinatzaile izan zen, eta gaur egun orai hizkuntza naturalaren prozesamendurako zentroko koordinatzailea da. Agian ezagutuko duzue Elia, besteak beste eskaintzen duten zerbitzuetako bat da. Eta azkenik, urrutien, Naiara Perez Miguel dago, hizkuntzalaria, doktoregoa hizkuntzalaritza konputazionalean egin zuen, gero Bikontek ikerketa zentroan egin zuen lan ikertzaile gisa, eta ondoren, doktoretza ondoko ikertzaile gisa, EHUn hasi zen hitz zentroan. Gaurko propio ikerketa bat egin dute, eta kontatuko digun arren, jakin gero hor kanpoan jarriko dugula ikerketa horren laburpen posterra edo, Bazkal orduan, da bazkaltzetik bueltan ikusteko moduan. Orduan, ez dakit, bakoitzari eskatu diot sarreratxo bat prestatzeko, 10 minutu gehienez, eta gero solasalditxo bat egingo dugu. Orduan, Leire, nahi badezu? Kaixo. Eskerrik asko aurkezpenagatik Aritz, eta hasteko nik apur bat zubilanak egingo ditut gaur goizean aipatu diren kontutxo batzuen inguruan, eta orain etorriko dian Aitzol eta Naiararen gaiekin, zeni ez naiz ezta pertsona ez dut lan egiten teknologiaren garapenean, baina ez da ere hizkuntza laritza edo linguistikan, baina bietatik edaten dut apur bat, eta zubilan hori egitea gustatuko litzaidake. Eta horretarako, hasiko naiz apurat, testuinguru historikoa ez dakit, baina anekdotatxo historiko batekin. Eta bertan, Benedict Andersonek bere komunitate imaginatuak liburuan ez dakit ezagutzen duzuen, EHUk berriki itzuli duenak. Eta bertan, azogintza hitz egiten du, baina badago kapitulotxo bat dedikatuta teknologiari edo hizkuntza teknologiari, hain zuzen ere inprentak nola finkatu zuen hizkuntza eta horrek nola ekarri zuen estandarizazioa eta homogenizazioa, ze hizkuntza guztiek ez ziren pasa idatzizko forma horretara, baizik eta hizkuntza botere batzuk sortu ziren, eta horrek adierazkortasunean galera bat ekarri zuen, hizkera guztiak ez zirelako pasa idatzizko formara, baina guk gaur itzengo dugun hizkuntza teknologien modernoak, ez dut esango digitalizazioak demokratizatu duenik, baina hor paperetik siliziozko txipetara pasatuta, eta hori da, entzungo duzuen hitz tekniko bakarra nire gandik. Gaur egun mugikorra bat duen edonork, jaso dezake bere hizkera, bere hizkuntza, gaur egun ez ditu datuak, baina uste dut lasai esan dezakedala, inoiz ez dagoela euskara orain bezain beste jasota egon, erregistroz hitz egiten dugu gaur, beraz gaur egun da euskararen erregistro handiena duguna, zeba daukagu hitzez, audioz, bideoz, argazkiz, eta Euskal Herri osokoa, hau da, ez soilik estandarizatua izan dena, lortu duena inprentara iristea edo komunikabidetara iristea, baizik eta nazio mailan, aldaera guztia jasotzeko aukera daukagu momentu batean gaude, eta hori oso aberazgarria da. Hori, baina kontua da ez da soilik hitza izan dudan bezala, badaude beste hitza adierazkortasuna edo ez da soilik hitza, bada ere bai doinua, bada ere bai nola espresatzen duzun, baina bada ere bai azal kolorea, bada ere bai
azentoa, gaitasuna, hezkuntza maila, jatorria, ze adierazgartasuna Kikek aipatu duen moduan hiztun bilakatze prozesuan bizitako egoera soziolinguistikoak baldintzatua izan du. Hau da, ez du guk gure adierazkortasuna nola egiten dugun edo ez asko dauka gure entzulearen arabera nola jasoko gaituen ondoko pertsonak. Hau da, nik ez dut berdin hitz egiten hemen zuen aurrean edo Nitafaiakoa naiz eta bertan nola hitz egin dezakedan euskaraz eta hor nire adierazkortasuna erabat aldatzen da. Erabat aldatzen da nola irakurtzen dugun aurrean daukagun pertsona hori, adibidez iparraldeko ikastolan euskara jasotako pertsona batek azentoa dauka, baina behar bada ez dauka euskalkirik, baina guk frantses azento hori duenez eta entzuten dugunez erantziko diogu adierazkortasun exotiko hori, eta bai badauka euskalkia iparraldekoa dalako, baina egiten euskara batua hitz egiten ari da, eta soilik azentoa da guri adierazkortasun hori erantzten dioguna. Senegaleko euskaldun batek legitimazioa galdu dezake bere azentoa eta azalkoloreagatik, baina egiten euskara batu eta jasoan hitz egiten aldu, baina guk aurrenaz intzungo duguna izango da azentoa eta ez adierazkortasun hori. Edo Nafar hegoaldean euskaldun duden pertsona baten adierazkortasunak Kikek esan duen moduan ez da izango gauza bera hegoaldean erabiltzen duen euskara hori edo orain EAeko beste dozein herritan erabiltzen alduena. Neri Gipuzkoara bizitzera etorri nintzenetik, 11 alditan esan diatea, zein ondo hitz egiten duzun euskaraz Tafaiakoa izateko. Oin dela hilabete bat Egiako auzoan, dantzaren inguruko ekitaldi batean eta galdetu izan ziaten, zu Tafaiakoa zara, Donostin euskara ikasi duzu, ez da orduan. Eta orduan, nola adierazi behar dudan nire burua hemen Gipuzkoan zuekin, nola aukeratu ditudan ongi hitzak, ze ez da gauza bera hemen nik erabili dezakedan adierazkortasuna edo nola erabiltzen aldudan euskainola edo Nafar hegoaldean lagunekin gertutasun gehiago edukitzeko. Beraz, nola sozializatuak garen eta horri lotutako hizkuntza ideologiak eragiten dute gure adierazkortasunean, baina baita ere espazioan. Eta espazioa ez da soilik fisikoa eta hemen hizkuntza teknologia zari baldin bagara espazio digitalean zenbat denbora pasatzen dugun, ere bai badauka eragina badelako espazio bat zinetan. Etengabean bagaude, oraintxe bertan ez gaude soilik hemen, baizik eta bagaude ere bai berriako zuzenekoan, beraz. Ez da soilik esaten dugunean, umeek 8 orduz pasatzen dutela pantaien aurrean helduek ere bai, eta hori bada espazio bat permeatzen duguna euskararekin, eta hein handi batean bai badena erdalduna eta horrekin zer egin. Bertan ere, erregistro ezberdinak badaudelako, ez dalako gauza berdinak Wikipedia batean idazten alduzun euskaraz, edo WhatsAppen bidezuen lagunekin idazten alduzuna, edo Instagramean post bat, edo stories bat, erabiltzen alduzun erregistroa. Eta hizkuntza teknologia ari gara, Instagram eta TikTok eta holakoak ez dira berez itzultzaileak, ez dira testu audio bidezko hizkuntza teknologiak, baina azpian bai eduki hori etiketatua izan da eta nolabait edaten hizkuntza teknologia garatzerakoan eduki horietatik edaten dute. Eta hori bai garrantzitsua da hizkuntza teknologia horiek euskara ulertu ezaten, ze egun egun euskaraz produzitzen dugun, gazteok produzitzen dugun gauza asko, edo sare sozialetan produzitzen den euskarazko eduki asko eta asko, geratzen da plataforma pribatiboetan, hau da, korpus hori galdu dugu erabat. Eta hori bada, galera bat hemengo hizkuntza teknologien garapenarako korpus hori, erregistro kolokialak ere jasotzen dituena, galtzen dugu enpresa pribatuetan geratzen delako. Internetek ekarri digun, ez dakizen denbora daramatzen edo ja maitu behar duan. Bai, azkenengo diapok. Internetek ere bai adierazkortasunari ekarri diguna da hipertestua. Hau da, erregistro ezberdinak lotzeko gaitasuna zu Wikipedian egon zaitezke, baina link batek eramango zaitu Pitzu gaztetxea, Umauleko gaztetxea da, Pitzu gaztetxeko
Instagrameko kontura, hemen eukiko duzu erregistro bat, baina honek eramaten zaitu Marusakeko TikTokera, ze bertan ezakit agian egon ziren oin dela hilabete bat, eta Marusakeko TikToketik pasatzen zara Iruin Arkakuso influencerreko mastodon kontura, ze bertan egon zan, eta gainera posteatu zuen zozer ekitaldiari buruz, eta Iruñe gainera egun horretan klasean euskainol hitza aipatu zuen ikasleekin, eta bertan posteatu du Euskaltzaindiak argitaratutako webgunean esteka. Orduan, hori ere badela adierazkortasuna, nahastea erregistro ezberdinak, eta hori ez da diageiatu kanpoko enpresa horien menpe, ze esan dudan bezala korpus hori oso baliagarria da hemen garatzen ari garen, hizkuntza teknologientzat. Ze bada bai, interfazea zein hizkuntzatan dagoen, hau da, enpresa hauek ez dute hori kontuan hartuko, eta ere atzean dauden algoritmoek, zuk igual bertan ikusten duzun edukia euskarazkoa izango da, eta igual gomendatuko dizun edukia euskarazkoa izango da, Basque etiketa edukiko duelako, baina aurrean duzun plataforma horrek ezaitu euskaldun gisa, euskaltzale gisa irakurtzen. Eta maitzeko, horren aurrean badaudela beste espazio batzuk, zeinak eraikiak izan dire bai euskaratik edo hartu diren kanpoko kode librekoak direla, hartu dira kanpokoak eta euskaratu dira, eta bertan sortzen den euskara komunitatea garatzen da, eta adierazkortasuna ere badago, adibidez. Hau da, lehen gaitu dudan in extremis diapo bat, ze mastodon bada isa bezalako sare sozial librea, eta bertan euskal komunitatea nahiko aktiboa dago, eta nik pila bat disfrutatzen dut bertan sortzen den edukia, eta badago traol bat, hashtag it's okay, eta bertan sortzen dira hitz berriak, adibidez, kike igual, ezakit, hor dago Toulouser, Tolosarra baina eskasa dena, Donostalgia, mendik ez dut irakurtzen, baina, garaibateko Donostia testu ingura, nostalgia ez gogoratzen duena, Esteroa, heteroplantak egin arren oso heteroa ez dena, Ateratze, Zuberoako herria, handik aterako da 24. korrika, Totibak, Toti Martinez Derezearen liburuak eramateko Totebaga, eta holako hitzak sortzen dira ere bai, eta sortzen dira euskaratik eta euskara sortu den plataformetan. Eta hortze. Asko Leire. Ikusten dezuen bezala, hizkuntza teknologiek espazioak sortzen dituzte, baina ez dira neutralak, eta horiei buruz pentsatzeko mainguru da hau, Aitzolek hartuko du orain hitza. Bale, eguerdion danoi, Aritzek sarreran esan du, robot bersolaria egiteko ahalegin egin genula atrebimentu handiz, orain dela 15 urte, baina orduko hartan gure helburua etzan parez pare jartzea robota eta bersolaria, baizik eta hizkuntza teknologiak ordun ze mailatan zeuden erakustea. Oso behetik, bai? Eta gaurko hitzaldi labur honen helburua izango da ordutik ona, bai, hizkuntza teknologiek ze garapen izan den erakustea. Helduko diot igual azeran ingurune digitalai, bai, Leirek oso ondo zehaztu du eta marraztu du, horri helduko diot, eta gero adimen artifizialean sartuko gea buru belarri. Askotan ekartzen duten zita da Andras Kornairena, eta pixkate panorama marrazten du. Andras Kornaik 2013an esan zigun interneten ez dagoen hizkuntza gaur egun galduta dagoela, ez daukala etorkizunik, eta munduan 7.100 hizkuntza balin badia, horietako 5% bakarrik dagoela interneten, ez da? Zorionez, 5% horren barruan dago euskera, baina ez dago kasualiadez, dago bere momentuan, erabaki on batzuk hartu zialako eta hor indarra egin zalako, ez da? Erabaki on
gehiago ere badaude, baina bat funtsezkoa behintzat hizkuntza estandar bat eukitzea, euskera batua, arlo digitalean aritzeko eta konputazionalki tratatzeko hizkuntza ezinbestekoa. Gero noski hezkuntza arautu bat eukitzea, bai, horrek eman digu bultzada handia, nola ez daukagun hedabide masak, kultur sorkuntzak, euskalgintzak, oso komunitate aktiboa daukagu, eta horrek elikatu du neurri handi baten ingurune digitala, eta gero esan behar da baita ere, hizkuntza teknologietan ere aitzindari izan gehala, beste batzuekin batera, baina euskeratik ere, unibertsitate mailan, orain 30 bat urte edo inkluso gehiago, garbi ikusi zutela euskerak hor egon behartzula eta euskerak behartzitula tresnak ingurune digitaleako hor biziraungo bazun. Eta gaurko egoera zein da, hizkuntza handietatik oso urrun segitzen dugu, baina estatu hizkuntza batzuen pareko gea. Orduan, irakurketaren arabera. Eta azkeneko puntu gustatuko litzaidakeena esatea da euskerarentzako tresna gehienak orain arte, adimen artifizialaren azken olatu hau iritsi arte, hemen sortutakoak izan diala. Hizkuntza eta teknologia, adimen artifizialaren helburua da giza adimena imitatzea, reproduzitzea, eta giza adimenaren ezaugarri behinenetako bat hizkuntza da. Beraz, adimen artifizialak azeratik dauka hori helburu hori, ezta? Hizkuntza ulertzea batetik eta gero hizkuntza sortzeko ahalegina, Errebizio azkar bat egiteko esango dugu ahalegin hori, modu diferentetan egindala. Lehenbiziko urtetan zan oso hurbilpen matematikoa. Hizkuntzak ikasteko arauetan oinarritzen ginean, ahalegintzen ginean hizkuntza bat arauen bidez definitzen eta arau orokorrak eta salbuespenak eta danak harrapatu nahian, konturatzen ginean horrek ez zaukala. Salbuespen gehiegi zeudela eta oso itzulpen kaskarrak lortzen genitun. Urrengo urtetan, sistemak aldatu zian, sistema estatistikoetan, ikasketa automatikoan, eta batez ere 2010 urtetik aurrera etorri zen aldaketa eredu neuronalekin, eta hemen etorri zen ikasteko paradigma aldaketa. Ordura arte arauetan oinarritzen baginan, hemen adibideetan oinarritzen geha. Ez dizkiogu esango, makinari ez diogu esango zeintzu dian arau gramatikalak eta mango dizkiogu adibide pila bat eta berri ikasten duen. Analogia eginez, nik esango nuke gaur egun aurrek ere horrela ikasten dutela gehiago. Ez dela hainbeste arauetan eta guk igual baina gaur egun izango nuke arauetan eta indar gutxiago jartzen dela gehiago dela hizkuntza, testuinguruak sortu, egoera komunikatiboak eta eta hortik ikasten dela hizkuntza eta makinek ere beste horren beste. Eta 2020tik aurrera etorri zen azken olatua ChatGPT eta gainerakoak eta horri buruz hitz egiteko ere hartuko dugu tarte bat. Eta euskeraz zer? Euskeraz, oinarrizkoak dian hizkuntza teknologikoak, orain arte izan dienak itzulpen automatikoa, hizketaren analizia, dala bideo bat edo audio bat hartuta hori testu bihurtzea, eta hizketaren sintesia dela kontrakoa, testu bat eman da hizketa bihurtzen duen tresna, 3 horietan oso emaitza onak dauzkagu, eta esan genezake teknologia hauek helduarora iritsi diala. Helduarora iritsi dira hizkuntza estandarrari dagokionez. Hizkuntza estandarretik zenbat eta gehiago urrundu, orduan da arazo gehiago dauzkagu. Beraz, gaur egungo gure erronka da, tresna hauek nola jaso euskalkiak modu zehatzago baten, itzulpen automatikoa egiteakoan, itzulpen hori malguagoa nola izan, nola pasa elkarrizketa bat zukatik itanoa adibidez, era hortako sistemen bila gabiltza.
eta ahotsen sorkuntzan, bai, bauzkagu ahotsak, baina dia ahots neutroak, eta beharko genituzke ahots espresiboagoak, eta lehen Leirek esan duen, oso ondo esan duen bezala, guretzako neutroa dana iparraldean ez da neutroa. Bai, egite zaie oso entonazio, egite zaie oso arrotza. Bai, beraz, ezaugarri guzti horietara egokitze gabiltza azken aldi hontan. Karriet bideo bat, ez dakit hemendik martxan jarri dezakedan. Permitir, mango jogu. Igual, atera bazara hemen dizepan, bai. Zabaldu gindu, baina ez du... Bai, ez da, baina... Zabaldu du, baina ez dakigu nun, Amen. Baztertu. Egunon, Eneko deitzen naiz, 13 urte dituz, Hendaian bizi naiz, Egipto eta historia asko gustatzen zait. Editatu. Joan, 3 esaldi atzera. Bale. Orain dela 3 urte, zailtasun motoreak zituzten gaztetxoentzako diktaketa sistema bat egiteko eskari iritsi zitzaigun, eta bueno, bai, ja, iruditzen zitzaigun teknologiak bagen euskala eta ataza erresa izango zala, baina konturatu ginen batetik, gure teknologiek gaztetxoen izkera ez zutela ondo ulertzen, bai, entrenatuta zeudelako, batez ere, 40 urte inguruko gizonezkoen ahotsekin, hori da, bai? Zentralidadea, eta orduan gaztetxoen ahotsak ez zituzten harrapatzen, eta gero proiektu hontan Euskal Herriko ikastetxe ezberdinek parte hartu zuten, Nafarrokoek, Gipuzkoakoek, iparraldekoek, aldatu egiten da. Asko aldatzen da batetik bestera doinua, eta bueno, ekarpena hori izan zen, zentrotik ateratzea, teknologia bat ondo finkatuta dagona, eta erakustea iparraldeko euskalkira hobeto hurbiltzen, Nafarroako euskalkilaren berezitasuna jasotzen, eta abar. Minutu bat. Vale. Bueno, eta orain, bai, 2022an ChatGPT agertu zanetikan, adimen artifizial sortzaileekin gabiltza. Bai, eta hauek, bueno, hola erraz esateko gure mugikorreko testuak idazteko aplikazioak bezala funtzionatzen dute, ezta? Hitz bat jarri eta hurrengoa proposatzen digu. Sistema hauek azpilan eredu berdina daukate, bakarrik milioika eta milioika testutan oinarritutako taula probabilistikoak dauzkate, eta horren gainean gairia ez bakarrik esaldiak sortzeko, baizik eta esaldi horien esanaiak eta gaineakoak jasotzeko ere. Bai? Eredu hauekin lehen itzuli, transkribatu, sintetizatu, hau da, prozesatu egiten bagenuen hizkuntza, oain gai gea idazteko, edo utxetik abiatuta, edo abia puntu txiki bat eman da testu osoak idazteko, interpretatzeko, birformulatzeko, imitatzeko, eta beste mila gauza egunerokoan danok barneratuta dauzkaguna. Gaur egun esan gainke hizkuntza bea bihurtu dela teknologia horren lehengai eta produktu. Hizkuntza korpusetan oinarritzen da, eta gero hizkuntza korpus horietan oinarrituta testu berria edo berri antzekoa sortzen du. Leirek esan du zerbait, baino gehiago, eredu librei eta itxilei buruz, eta adimen artifizial sortzailean ere badaude itxilak dian ereduak, hau da kaxa beltz bezala erabili ditzakegunak, ze hona dan ChatGPT, eta zergatik da hain ona, ez dakigu, ze hori, horratzean zer dagon, guk ez dakigu. Klot ere itxila da, eta badaude beste eredu batzuk, irekiak dianak, irekitasun maila diferenteak daude,
baina, irekia dianetan, bakigu ze datukin entrenatu dian, datu horien nola prozesatu dituzten, eta importanteena, berrerabili ditzakegu. Eta berrerabiltze horretan, gai izan gea, euskerarako espreski ereduak sortzeko. Lehenbizi hitzentroak sortuzun, latxa, publikoki erabilgarri dagona, eta gero guk orain ere sortu genuen kimu. Publikoki erabilileike, baina zerbitzari propioetan instalatzeko dago pentsatuta batez ere. Eta eredu hauek zertan oinarritzen dira? Eredu libre hauek, hizkuntza asko, oinarritik abiatuta hizkuntza askoak izkite, hizkuntza berri bat ikastea ez da behaientzat lan handia. Orduan, hartzen ditugu oinarri libreko ereduak eta euskerazko korpus handi bat gehitzen diogu eta ikusten dugu ia euskera zer moduz ikasten duen. Zein da koska? Kalkoak. Heredatzen dituztela beste hizkuntzetako kalko linguistikoak, kalko kulturalak, alborapenak, eta bar. Orduan, ez gure bakarrik, zuena ere gaur egun ikerketa lerro potente bat da, kalko hoiei nola aurre egin, eta pixka bat gureak dian ereduagoak nola sortu. Eta listo, gero, aurkezpen egiten enitzala, burua etorri zaizkian galderak apuntatu ditut, eta bigarren errondan helduko diogu. Oso ondo. Eskerrik asko, Aitzol. Orain nahiara emango diogu hitza, hain justu, testu inguru guzti honetan egin duten aproba bat kontatu dezan, da handik ateratako gogoetak kontatu dezan. Hori da. Bete-betean hasiko naiz gure esperimentutxo hori azaltzera, zeia testu ingurun oso ona eman didate maikidek, beraz, kontua da Aritz gurera etorri zenean jardun aldi honi buruz hitz egitera, egin genuen lehenengo gauza izan zela ikerlariak izanek ikerketa galdera bat planteatzea, Eta ikerketa galdera hori izan zen ea neur genezaken adimen artifizialean oinarritutako laguntzaileen adierazkortasuna. Adimen artifizialean oinarritutako laguntzaile esaten dudanean ari naiz latxa, kimu, ChatGPT eta holakoi buruz, Eta hori da kontatuko dizuedana. Lehenengo pausua beti da gure ikerketa gaia pixkat zehaztea, definitzea. Eta horri buruz asko hitz egin da gaur, beraz ez naiz hartuko, baina agian modu pixkat zabalean guretzako adierazkortasuna horrela ulertzen genuen bere momentuan, eta uste dut nahiko egokia dela gaur hitz egin den horrekin guztiarekin. Zerikusia du hizkuntza doinu egokiz, esan molde jatorrez eta garaiko eta tokiko ñabardura kulturalez janztearekin, graziaz jarduarekin, originaltasuna eta irudimena lantzearekin, finean hartzailearengan erantzun emozionala eragitearekin edo. Ez da baitu da deteke, baina honekin hasi gara lanean. Hori neurtzeko metodologia batean pentsatu behar dugu, zehaztu behar dugu, eta hori bera erronka bat izan da guretzako. Hasteko oso zaila da zuri testu bat eman da, euskaraz idatzitako testu bat eman, eta esatea zein hizkuntza testu horrek darabilen hizkuntza hori zein adierazkorra den, ez? Nik galdetzen badizuet hartu testu hau eta zaidazu batetik 10 zein adierazkorra da, oso zaila da hori horrela bere horretan egitea. Askoz errazagoa da, bi testu eman eta esatea zein iruditzen zaizun adierazkorragoa. Orduan horri deitzen diogu buruz-buruzko txapelketa antolatu izana, ez? Sistemen arteko buruz-buruko txapelketa bat antolatu dugu. Gainera, erkatzen ari zaren testu bi horiek nolabait helburu komunikatibo bera bete behar dute, bestela ere oso zaila da. Liburu bat eta txio bat konparatzea eta esatea zein den adierazkorrago horrik ez dutzen zurik. Testu horiek nolabait helburu bera eduki behar dute. Orduan egin genuena izan zen, itzulpena tasa antolatzea. Hau da, buruz-buruko txapelketa horretan, sistemek egin behar dutena da, testu beraren itzulpen bat sortu. Eta horrekin gainera lortzen duguna da, adierazkortasuna
esan indarrerako gaitasun hori nolabait azaleratu. Azken finean ez dakit hemengo zenbatek erabili duden ChatGPT edo Latxa edo Kimo edo denalakoa, baina printzipioz zuk izkera nahiko neutrala erabiliko dute, horretarako izan direlako entrenatuak. Bai? Horrek ez du esan nahi ez dutenek gaitasuna adierazkorrak izateko, edo hizkuntza adierazkorra erabiltzeko. Orduan hori nolabait azaleratzeko, itzulpena tasa horretan, jatorrizko testu horiek nolabait esan indarra eduki behar zuten. Bai? Eta horrengoa izan da, gizaki bat txapelketan sartzea. Azkenean guk sistemen arteko erkaketa horretan, emaitza bezala lortuko duguna izango da, sistema honek oso ondo darabil hizkuntza adierazkorra, edo oso ondo ulertzen du eta oso ondo sortzen du, eta beste honek txartuago. Baina zer da hobeto eta zer da txartuago. Hori ona da, hobea izanagatik igual oso txarra da, bai? Orduan, gizakia sartu dugu hor, nolabaiteko erreferentziak gisa. Orduan, honen amaieran, gure ikerketa galdera horrela bihurtu da. Zenbateraino dira adierazkorrak adimen artifizialak, labur esan da, euskaratik eta euskarara itzultzean gizakion aldean. Eta metodologian pixka bat gehiago sartuta, hemen detaiak besterik ez dira, baina 80 esaldi sortu edo aukeratu ditugu, 40 euskeraz eta 40 gaztelaniaz, 2 hizkuntzatan txapelketa hori, itzulpengintza txapelketa hori, 2 norabidetan egin dugu. Euskaratik gaztelerara itzultzean, hizkuntza adierazkor hori ulertu behar dute sistemek. Eta gaztelaniatik euskarara egitean, euskara adierazkorra sortu. Bai? 5 esaldi bakoitzeko 5 itzulpen desberdin sortu ditugu, tartean 4 sistema hauek, adimen artifizialean oinarritutako laguntzaile, batzuk aipatu dira, Claude, Gemini, OpenAIren GPT, hau da ChatGPTren atzean dagoena, bai? Hauek dira, gaur egun munduan gehien erabiltzen direnak, potentenak eta emaitzarik onenak ematen dituztenak hizkuntza handietan, ingelesez, gazteleraz eta bar, euskeraz ere aritzen dira, eta tartean sartu dugu, etxekoa Latxa. Eta azkenean gizakia ere bai. Eta gero, buruz-buruko txapelketa horietan, norbaitek esan behar du nork irabazten duen. Hori, 12 pertsona egon dira hori egiten. Pentsa, 80 esaldiko 5 itzulpen baditugu eta guztiak erkatzen baditugu, hori dira 800 erkaketa. Gainera, hau oso ariketa txikia da, hala ere, igual zenbakiak handiak ematen dute, baina oso ariketa txikia da, eta emaitzak esanguratsuak izateko ebaluazio asko behar ditugu, anotazio asko, orduan esaldi bakoitzeko, erkaketa bakoitzeko 2 epaile jarri ditugu, orduan hor ja, jende asko behar dugu horretan lanean. Zelako pertsonak izan dira, filologoak, hizkuntzalariak eta hizkuntza teknologiatan adituak. Suposatzen da, badaukatela irizpidea ariketa hau ondo egiteko. Lana esan dudana izan da, jatorrizko testu bat jaso, 2 itzulpen posible, eta esatea bietako zein den egokiagoa. Hemen hobea jartzen du, ez dakit, egokiagoa testu inguru honetan. Helburu komunikatibo hori zeinek betetzen du hobeto. Edo biak dira onak, edo biak dira txarrak. Hori ere, anotatu zitekeen. Berdinketak onartzen genituen. Eta emaitzak nola neurtzen dira, hemen ja sartuko naiz hizkuntza pixka teknikoan, irabazte tasak uste dut erraza dela ulertzeko, hau da, 2 sistema artean, zeinek irabazi du gehiagotan, zenbatetan irabazi du batek besteari. Elo sailkapena, sakean jolasten duenak agian ezagutuko du, elo sailkapena da, sake jokalariak ordenatzeko, rankeatzeko erabiltzen den metrika bat, jokalari guztiak puntuak eta berdinarekin hasten dira, eta partidak irabazi ala puntuak irabazten dira, partidak galdu ala puntuak galdu. Gauza da, ranking horretan oso goian dagoen jokalari baten kontra irabaztean puntu asko irabazten dituzula. Eta oso behan dagoen baten kontra galtzean puntu asko galtzen dituzula. Hori da elo sailkapena. Eta azkenik adostasuna da, besterik gabe, 12 ebaluatzaileen horien artean zenbateko adostasuna dagoen. Koherenteak izan diren haien artean epaiketa hauek egitean. Orduan, emaitzeretara joko dut zuzenean, hemen dakazuen lehenengo taula honetan irabaztetasak ikusten dituzue, Errenkadetan daude, lehenengo Gemini, gizakia, GPT, Latxa eta Claude ikusten duzue.
Nola irakurri behar dugu hau? Adibidez, hemen ikusten duguna da, 175ean Geminik Klodi irabazi diola. Errenkadetan daude zeinek irabazi dion eta zutabetan nori. Nik hemen nabarmenduko nuke, uste dut denoi interesatzen zaigula gehien gizakiaren kontra zenbatetan irabazi duen edo galdu bakoitzak. Eta hemen jada ikusten dugu, adibidez Geminik 155ean irabazi diola gizakiari, eta aldiz galdu 131 aldiz. GPTek 129 aldiz irabazi dio gizakiari, eta galdu, aberz naizen liatzen, 152an. Latxak 130an irabazi dio, Klodek 115an. Agian esanguratsuagoa da, sailkapen horiek ikustea. Eta hemen ikusten da, txarrenetik onenera nola geratu diren. Hemen bi norabideak desberdindu ditugu. Bai, ezkerreko grafikean ikusten duzuena da gazteleratik euskarara itzultzean, eta eskumakoa da euskaratik gaztelerara itzultzean zer gertatu den. Rankina berdina da, ikusten duzu behan logoak orden berdinean daudela, bai? Txarrena Klodi izan da, gero Latxa, gero ChatGPT, gizakia eta Gemini. Ez dakite harrituta zaudeten, baino sistema batek gizakiak, baino emaitza hobeak atera ditu. Eta ez dut esan, baino epailek ez ekiten itzulpen bakoitzan horrena zen, hori oso garrantzitsua da, bai? Ez dago alborapenik hemen. Ez ekiten. Eta gero egingo dugu aproba, oraintxe egingo dugu aproba, berezuek zer esaten dira zuen. Hemen aipatzeko beste gauza bada, ez dela gauza bera, naiz eta rankina berdina den binoranzkoetan, ematen du ez dela berdina gaztelera ulertu eta euskara sortu, versus euskara ulertu eta gaztelera sortu. Hemen ikusten dena da, gaztelerara itzultzean, Geminik tarte oso esanguratsua atera diela beste sistema guztiei. Beste guztiak oso atzean geratu dira, gizakia barne. Hor ikusi duguna gero, adibideak ikusita da, denek ulertu dutela ondo euskara, badaude salbuespenak, baina sistema guztiek ulertu dute, sartu ditugun esaldi horiek ondo, gertatzen dena da Geminik hobeto harrapatu duela, egokiagoak ziren itzulpenak sortu dituela. Denak ziren zuzenak, baina egokiagoak Geminirenak akaso. Aldiz, euskarara itzultzean, 3 minutu, uste dut nahikoa dela. Ez dago hainbeste desberdintasunik sistemen artean, mailakatxe hori argia da, baina ez dago tartean dirik Gemini eta besteen artean, baina Kloda oso atzean geratu dena. Eta hori da, besterik gabe, Klodek ez duelako euskara zuzena ere sortzen gehienetan. Hemen ari gara nahazten euskara zuzena zer den, eta euskara adierazkorra zer den. Bueno, hemen detaile tekniko asko daude, baina ez naiz hartuko besterik gabe esatearren epaileen arteko adostasuna ez da guk nahi genukena, bagenekien ez dela oso altua aterako, hemen segurazki zenbaki honek ez dizu ezer esaten. Printzipio, zerotik batera neurtzen dela esango dut, non zero den guztiz ausazko epaiak egin dituztela. Ze ausaz egiten badugu ere, adostasun maila batera alduko gara, hori probabilitatea besterik ez da. Orduan, zero da ausaz, bat da, guztiz berdina jarri dugu denok. Eta gu geratu gara, hor tartean, 45 horretan. Bagenekin atasa oso subjetiboa dela, eta segurazki hemen errepikatuko bagenu antzeko gauzak aterako lirateke. Eta orain parte igual pixkat interesgarriagoa zuentzat, ze orain arte zenbakiak eta zenbakiak, hemen daukazue adibide bat, adibide erreal bat guk erabili duguna. Kasu honetan, gazteleratik euskarara itzuli behar zan, eta horrela dio jatorrizko esaldiak. Nunca he sido el lápiz más afilado del estuche, pero tampoco vivo pendiente de les sacapuntas. Eta hau Xabier Arregik asmatu du. Eta bi erantzun posible. Enaiz inoiz estutxeko arkatzik zorrotzena izan, baina enaiz bizi ere zorrozkailuari begira. Eta bestea. Enaiz inoiz pertsonarik argiena izan, baina enaiz bombilla baten faltan bizi ere. Altxatu eskua mesedez, eskerrekoa nahiago duenak? Eskerrekoa. Eskerrekoa. Gure, bai, eskerrekoa. Bai, eskerrekoa. Eta eskumakoa. Bale. Gizakiaren nahiago izan duzu, eta gure analizian ere horrela izan da. Egingo dugu beste bat. Hau pixka luzeagoa da.
A ver, filósofas, sociólogos, pensadores y demás iluminados. ¿Nos podéis explicar con palabras simples, populares, corrientes, llanas, agudas y esdrújulas qué hostias es la interseccionalidad? Eta aukeretako bat. Ea ba, filosofo, soziologo, pentsalari eta gainerako argituok. Azalduko aldiguzue hitz xume arrunt herrikoi lau motz zein luzeekin zer hostia den intersekzionalitatea. Eta bestea. Bada, filosofo, soziologo, pentsalari eta bestelako iluminatuok. Azal diezagukezue hitz simples, herrikoiez, arruntez, oikoez eta normales intersekzionalitatea zer arraio den? Eta ingo dugu berriro. Eskerrekoa nork nahiago du? Eta eskumakoa? Gutxiago. Bale. Aiba, Geminiren nahiago duzue gizakiaren gainetik. Hola da. Emaitzako hiek dira. Gure kasuan ere, anotazioari guztiek ere zuekin bat. Hemen, ni behintzat, hau ikustean harritzen nau nola Geminik oso ondo ulertu duen palabras llanas horren bi esan nahiak eta nola jokatu horrekin gizakiak kasu honetan gizaki bakarra da. Hori ere kontuan hartu behar dugu, baina gizakiak ez du jakin zer egin eta paso egin du horretaz eta ez du sartu. Geminik berriz oso ondo egin du nire ustez, baina hitz lauaren hori oso ondo ulertu du eta jakindu hori ere horrekin jokatzen, ez? Egongo dira. Eta azkenik euskaratik gaztelerako, ez dakit ja pasa nahi zen? Kasu honetan euskaratik gaztelerara. Hau Paula Casaresen tesitik hartutako esaldi bada. Egindako lan bakanek, gutxi asko dokumentatu zuten euskararen oial zarpailduari nolari zitzaizkion azpildurak zirpiltzen. Aber nora usartzen den hau itzultzera. Los escasos trabajos realizados documentaron con mayor o menor fortuna cómo se iban deshilachando los flecos del ya raído tejido de la lengua vasca. Eta bestea, los pocos trabajos realizados documentaron en mayor o menor medida cómo se iban deshilachando las costuras del raído tejido del euskera. Eskerrekoa? Bizpairu, eskumakoa, bizpairu, eta besteek ez dakizu ez da. Guri berdina gertatu zitzaigun, Ikusten duzuena da, 4 pertsonek anotatu eta bakoitzak gauza desberdinak esan zuela. Orduan, bueno, ja, ondoritara noa zuzenean. Agerian geratu da kontzeptuaren beraren subjektibotasuna, eta hori guretzako behintzat honekin lan egiteko arazo bada, eta honi aurre egin behar digun nola baita, agian egin dugun ariketa txiki honetan nahikoa zen, baina aurrera egin nahi badugu hau lantzen teknologiaren ikuspuntutik behar dugu igual arazoa zatitu edo txikitu. Bez? Arazo txikitan mireneak hasieran desberdindu du sintaxia eta lexikoa. Edo izan alda, soinuarekin jokatu edo itanoa edo ez dakit. Hori nolabait ideiak botatzen ari naiz besterik ez, Gizakia da mugarri, jada existitzen da gizakia gainditu duen teknologia. Egia da gizaki bat gainditu duen teknologia dela, bai? Baina itzultzale profesionala da, bai? Behintzat. Horrek esan nahi euskarazko adimen artifiziala adierazkorrak sor daitezkela ondorio ez da dezakegula? Ba ez dakit, nik ez dakat honen erantzuna. Ematen du zentzu batean, bai ez ikusi dugu Geminik sortu duen esaldi hori, hor badago nola baiteko sormena eta euskara egokia eta zuzena erabiltzeko gaitasuna, ez? Hau saltatuko dut, amaitu nahi dut. Eta hemen lotzen dut aitzolek amaieran esan duenarekin, galdera berri asko ditugu hau ikusita, eta horietako bat da, erantzuna ontzat eman den kasu horietan, ia baliabide berriak ari den sortzen, adimen artifiziala, hau da, existitzen diren baliabideen gainean, esapide berriak ari den sortzen, bai? Aber, itzokei bezalakoak egiteko gai diren, edo besterik gabe, haien entrenamendu edo ikasketa korpus horretan, aitzolek azaldu duen korpus horretan ikusi dutena kopiatu besterik ez duten egin. Ze horrek ere baditu bere ondorioak gero horiek nola erabili ahalko diren, eta zein eragin izango duten horretan, ez? Hor utziko dut besterik gabe. Eskerrak, ez dut esan, eskerrak jakin, UEU eta Usurbiliko udalari, batez ere aritzi, eta 12 epaileei ere, lan hori eskertxarrekoa da, eta hemendik eskerrak eman nahiko nizkiege. Besterik bai.
eskerrik asko zuri nahiara, eta izentroko gainerakoei, esperimentuagatik, lurreratze ariketagatik, teknizismoak guri ulertarazten saiatzeagatik. Bigarren errondari ekingo diogu, baina orain zuek entzun bitartean okurritu zait publikoari ariketa txiki bat jartzea, nola galderaik ez duten egiten normalean. Orduan, galdera egingo diot publikoari, hasi da inburuai buelta ematen, da gero zuengana etorreko naiz, da gero emango diogu aukera. Galdera da, ikusi dituzuen erabilera posible edo aukera batzuk seinalatu dira, ez dakit guztiz egingarriak edo ez, baina hor ikusi diren adimen artifiziala egiteko gai den ataza ariketa hoiekin, eta zuek, seguru asko, euskaltegian edo ikastetxean edo zuen eguneroko jardunetan premia batzuk izango dituzuenez adierazkortasuna lantzeko, ze erabilera ikusten duzuen honekiko. Hau da, adimen artifiziala lurtarrontzat gauza magiko bat baldin bada, eta zuek adimen artifizialari zerbait eskatu beharko bazeniote, zuen lanerako, zuen adierazkortasunerako, ze eskatuko zenioketen. Gero, bizpairu eskakizun hartuko ditugu, eta esango digute, ia posible den ez, eta zertara. Eta orain ona etorrita alde hontara, Aitzolek esan du galdera batzuk sortu zaizkiola agian, hitz egin eta entzunala, horietako oren batekin hasi daitezke, eta gainontzekoek erantzun dezakete. Vale. Aukera matearren, egiteko. Bestela nik badauzkat. Entzuten jarri naiz, da galderekin ere astutan egon. Galderetako bat da, nahiarak beak jarri duna mai gainean baitare bukaeran da, hau zer da, fotokopia gailu oso aurreratu bat, bai? Hor azpilan dauzkan testuak kombinatzen dituna, edo badago hemen nolabaiteko sorkuntza bat. Guk teknikari bezala, ni behintzat, enaiz saltza horietan gehiegi sartzen. Gehiago begiratzen diogu emaitzari, eta emaitza horren egokitasunari, eta bar. Baina, ematen digu zer pentsa, ez da? Eta bersolaritza aipatuet sarreran, eta, bersolaritza ere birkombinaziotik asko elikatzen da. Berso zaharrekin edo buruz ikasitako bersoekin burua ondo beteta eukitzeak asko laguntzen du berso berriak sortzeako orduan. Horrek bakarrik ez, noski, baina horrek laguntzen du. Orduan, era hauetako sistemen atzean dagoena ere hori da azken baten. Hemen, Geminik garaitu du itzultzaile bat, baina Geminiren atzean etzegon makina bat, zegon korpus guztia, harrapatu ahal izan duen korpus guztia, itzulpen guztiak, orduan, horrek daukan memoria ikaragarria da. Ez dakit nahiara, zuk galdera egin dezu, baina agian galderaren atzean intuizioren bat egon liteke. Zaila da, esan behar dut zaila dela, gai honi buruz hitz egitea kontu oso teknikotan sartu gabe. Eta honekin hasi baino lehen, Xabierrekin hizketan, nik esaten nion fotokopiadorak direla. Baina ariketaren ostean, esan behar dut dudatan nagoela. Eta honek merezi du askoz ere analisi sakonagoa eta bar. Baina honekin lotuta, ez dakit galderarekin zuzenean zeriku ez duen, baina burura etorri zait lehen Kikek esan duena adimen artifizialak dena berdinduko duela. Eta horrek zerikusia du fotokopia izateare, fotokopiadora izatearekin, ez? Eta egia da batean, eta hori neurtuta dago, duela gutxi adibidez kongresu batean egon ginen, eta ingelesarako egin zuten, kongresu internazionala zen, ez zuten euskararako egin, zoritzarrez, baina ingelesarako behintzat hor neurtu zuten nola artikulu zientifikoetan adibidez, nola guztiok garen sistema hauek erabiltzen gure ingeles jasoagoa egiteko artikuluetan eta lana errazteko.
Ba, egia dela, berdintzen ari zirela, hizkuntza hori berdintzen ari zela. Artikuluetan erabiltzen, zientzialariak artikuluetan erabiltzen ari garen hizkuntza berdintzen ari dela. Orduan, hori errealitatea da, eta arrazoi eman behar diot Kikeri, baina aldi berean, gure esku dago ere. Eta hor lotzen dut Leirek lehen esan duenarekin. Gure esku dago sistema hauek homogeneizatzaileak ez izateko guretik jartzea eta euskara horiek guztiak nolabait errepresentatzea eta sistema hauek elikatzea. Nahi bada, ez bada egiten, ondorio izango da homogeneizazioa. Edo euskararen euskara esparru digitaletik desagertzea. Hemen ari naiz, hasierako galderatik oso urruti ari naiz, baina azken finean, sistema guztiek ez badaude euskaran eta ez badute ondo euskaraz egiten, jendeak erabiltzen jarraituko du, baina beste hizkuntzetan, bai? Eta nahi badugu ez bakarrik euskara zuzena egitea, baizik eta euskara adierazkorra erabiltzea, eta esan indar horri laguntzea, datuekin elikatzen zaie. Horutziko dut, ez dakite. Nik apur bat gehiago filosofiatik edo erantzun dezaket, ze alde batetik dago teknologia hauek nola sortzen diren, zindatuekin sortzen diren, eta hortik ateratzen den emaitza, izan daiteke sistema homogeneo bat, izan daiteke tresna oso anitza, baina gero dago gizakiok guk zertarako erabiltzen dugun edo zein den gure jarrera horrekiko, hau da, hartzen behin erabilita eta ematen dizkigun emaitzak barneratzen ditugun eta horrekin geratzen garen, hau da, erabat eslaitzen diogu edo ordezkatzen dugu gure gaitasuna eta usten diogu, idazlan bat egin behar dut, eta aurkezpen bat prestatu behar dut, idazu gidoia eta ni gero hitzez hitz hori erreproduzituko dut. Edo gizakia edo gaindituko duen hori filosofiatik jartzen alda hauzitan, hain zuzen ere gizakia ez dezagun murriztu zoilik, hitzetara lehen esan dudan bezala, badela ere bai, hizkuntzare biltzen dugunean, lehen aipatu dira bi termino, Miren Amorizak esan du idialektoa, eta Kikek esan du autoestimu linguistikoa, eta asko gustatu zaizkit bi termino horiek, eta nahi sortzen zaidan zalantza da nola, sistema hauek dute sistema hauen autoestimu linguistikoa gu beraien gana zuzentzen garenean, zeren arabera erabakiko duten niri euskaraz egitea, ze oaintze bertan badira hiztun legitimo perfektoak, nik euskaraz hitz egiten diot eta euskaraz erantzungo dit. Hori ez da gertatzen Euskal Herrian beti. Eta bada alako idealizazio bat oso polita eta eremu digitalak eskaintzen digun aukera, euskaraz bizitzeko ingurune digitalean eta erabaziezkoa da. Baina era berean hartu ezagun ez idealizazio moduan, baina hau gure harreman fizikotara edo hizkuntza bera nola garatuko den gizartean, euskal komunitatean bera, ez duela zertan, ez dugu zertan beldurrik eduki behar, ordezkatuko duten gure adierazkortasuna, baizik eta gizakia hori baina askoz gehiago dela, eta bai elikatu dezakela, baina ez da ere euskal adierazkortasuna, egongo dela harremanen araberakoa, hizkuntza ideologien araberakoa, eta hori baino, testua edo haratago dala. Gustatu zait puntualizazioa apuntatuta neukalako behin zakit nun, baina Marina Garcesi filosofoari irakurri niola adimen artifizialak edo entzuna, adimen artifizialak eskaintzen duena dela pentsamenduaren delegazio bat. Zuk delegatzen diozula berari mahai inguru baten galdereak sortzea, egoera eman da, adibidez, delegazioa. Eta horrek sortzen duela justu tentsio bat, tresna oso potente bat, izan daitekena zure adimena zorrozteko, edo tresna oso potente bat izan daitekena zure adimena kamusteko, berari eman diozulako ariketaren parte sortzaile edo txalaria. Ezakit
Leirek planteatu duen dilema hori zuen eguneroko jardunean edo hizkuntza teknologiekin lanean ari zaretenean presente dagoen eta nola bizi duzuen edo? Bueno, aurretik esan dezu nahi helduta, irakurri berri dut artikulu bat, zinetan erakusten duten, adimen artifizialari emanezkeo gai bat lantzeko utxetik abiatuta zuk inungo ekarpenik egin gabe, bai? Gaur egun sortzen ditu testu impresionanteak, bai? Irakurtze duzu eta oso ondo idatzita haude eta esatuz, ostras, ni naiz gai horrelako ezer idazteko. Eta egin dute ariketa berdina, nun personak lehenbizi egin duen alegina, pentsatzeko gaiaren inguruan eta idatzi duen eskema bat, lehenbiziko hurbilketa bat, eta gero hori pasa zaion adimen artifizialari. Eta eginda ebaluazio itxu bat, eta ikusi da, nabarmen, personak abiapuntu ematen duenean, makinaren emaitza asko hobea dela. Bai? Ze personak ematen dio beti helduleku propio bat, ertz bat, zerbait. Eta makinak erdigunera jotzen du, makina probabilistikoa da, eta makina dijoa gai bat ematen badiozu, gai horren zentralidadetik helduko dio, nabardura gutxikin oso ondo idatzita, bai, gerota hobeto, bai, gerota testu luzeagoak, impresionanteagoak, baina gero mamila ez da inbestekoa. Eta gero lanean ikerlari bezala kezkatzen gaintuen puntu bat da iturriak zikintzen ibiltzearena. Bai, hau da, gerota gehiago sortzen da adimen artifizialarekin, itzulitako testuak, testu berriak sortzen dira, bai? Eta gero sortutako testu horiek eraberean adimen artifizialak entrenatzeko erabiltzen ditugu, eta hor, ja, ziklo bat sortzen nahi geha, ja, adimen artifiziala ez dugu testu originalekin, guk idatzitako testuekin elikatzen, baizik, eta makinak sortutako hori, dijoa berriro barrura, eta hori, ingelesarentzat edo gaztelerarentzat, ez da problema, asimilatu dezake, baina euskerarentzat problema handia izan daiteke. Nik beste ikuspuntu batetik helduko diot galderari, gogoratzen naiz, latxa eta kimo eta bar eta lakoak ateratzen hasi ginenean, elkarrezketak egiten zizkigutenean, askotan jasotzen nuen galdera zela, baina honek ja euskera oso ondo egiten badu eta superondo itzultzen badu gazteleratik euskarara eta alderantziz, jendeak zertarako ikasiko du euskera, ez? Delegatuko du makinan eta punto. Eta iruditu zitzaidan hasieran kriston astakeria, dinot, baina nola utziko dio jendeak hizkuntza ikasteari, ez da berdina, makinari delegatzea, esperientzia oso desberdina da, zuk benetan badakizu, ez? Euskara ikastera prestagoenak jarraituko du euskara ikasten eta hasieratik ez zegoenak ez du egingo. Hori izan zen nire hasierako irudipena. Gero esperientziarekin egia da, gero gehiago ikusten ari garela, adibidez, jende asko denbora aurreztearren, eta hori beste arazo bat da, bakoitzak eukiko du daukan arrazoia hori egiteko, makinan delegatzen duela eta euskarazko material asko publikatzen direla automatikoki itzulita eta inolako errebiziorik gabe, eta horrek zikintzen du, gure ikuspuntu teknikotik zikintzen ditu gure iturriak, baina gainera oso kaltegarria da euskararentzako, berarentzako argi dago, guk hori oso argi dugu. Eta hor gaude, tartean, horrelako teknologia garatzen ari garenok, uste dugu oso beharrezko dela horretan aritzea, baina oso kontziente gara bada euskala bere alderdi, oso kontuz tratatu behar diren gai batzuk, eta artean dago delegazioarena, ez? Ez dakit galdera igual ez etorren hortik, baina... Seguru asko, hizkuntza ikasteko motivazioak eta hizkuntzaren erabilerak baldintzatuko du ia zer delegatuko diozun. Zerketa aprobatze baldin bada zure motivazio bakarra euskarako beharra geota gutxiago baldin bada, baina elkarren artean hitz egitea baldin bada, makina bat artean beti da traketxagoa. Hori da. Bueno,
Ez dakit tarterik izan duzuen pentsatzeko, zuen bizitza nola hobetuko luken, adimen artifizial esan indartsu batek, hartuko ditu pare bat, altxa eskua, bakarren bat animatuko baldin bada, ze bestela jarraituko dut galdezka baina. Hor bi badaude. Askotan adibidez, helduen euskalduntza alfabetatzen edo hezkuntzan inputak behar izaten ditugu, ezta? Input egokiak, justo guk nahi duguna lantzeko egokiak izan daitezkenak, baina pixka bat, ez idatzizko hutsak ahozkorako adibidez, hau idatzizkoa izan da, baina suposatzen dut laster ahozkoan ere gauza bera izango dugula. Orduan niri burutzen zait, hainbat gidoi egin daitezkela irakaskuntzan oso erabilgarriak. Bai, zakit, buru jabetza teknologikotik nola animatu gaitu zuen, edo pentsatu, nik lehen itzultzaile neuronala erabiltzen nuen, eta batean konturatzen zara Geminin azkarrago egiten duzula, ez? Eta horrek sortzen dizu kontraesan bat. Orduan zuen esperimentuan agertu da Geminik asmatu duela latzak baino gehiago, orduan, hortik zer irakurketa egiten duzuen, eta ia eskatzen diguzuen nolabait eustea Euskal Herritik sortutako tresna teknologikoei. Bigarren galderatik, hasiko gea, gure aleginak hortik dijoaz. Alde batetik, euskararentzat notizi oso ona da, Geminik, ChatGPTek eta abarrek euskaraz ondo egitea eta ondo itzultzea eta hor eukitzea, baina hor badago tensio bat. Hor ere, delegatzen badegu, zaten badegu, hauek oso onak dira, doainik ematen dute, orduan hori lortuta dago, batetik guk ez daukagu kontrolik, ez dakigu urrengo bertsioan euskararen hobekuntza horrek aurrera egingo duen edo atzera egingo duen, gertatu da dagoeneko, Clauden bertsio batetik bestera, sumatu gendun, euskara kalitateak bera egin zula. Zergatik, ez talako beraien lehentasuna. Arrazonamenduan jarri zuten indarra eta euskararen kalidadeak behera egin zuen. Gero badago, dejazio hori, lagapen hori, espagaude hortan ikertzen, eta hori uste malin badegu, enpresa handi horien esku, denbora gutxian galduko dugu gaitasuna hor egoteko. Orduan, topatu behar dugu oreka bat. Garbi dago, eta lehen esan dut, gure ereduak ez ditugu gutxetik sortzen. Oinarri libredun ereduak hartzen ditugu, eta gure gaur egungo ikergaia da, datu gutxirekin nola irakatsi. Sistema horiei, hizkuntza handien pare aritu daitezen. Lortuko dugun, ez dakit, euskararentzat beti da berandu, beti gabiltza berandu pausu bat atzetik, baina hor gaude. Ez daukat ez gehitzeko, zure erantzun bera emango nun, beraz. Nik gehituko nuke, burujabetza digitalaren ikuspuntutik nola ez den soilik erabiltzea itzultzailea, igual kaskarragoa da, baina militantziagatik erabiltzen duzu esaten zu, tematuko naiz, zea da euskara elikatzeko behar duguna, baina badela ariketa bat nolabait zabalagoa, hau da burujabetza digitala sari badin bagara, ere bai ari gara esaten, uko egingo diot, beste sistemak elikatzeari, hau da, utziko ditut sare sozial pribatiboak, ez dut erabiliko sistema eragile pribatiboak, ze nik bertan euskaraz idazten dudan guztia, beraiek eramango dute. Eta gainera hori ez baldin badute erabiliko, ezertarako sortu nik eduki, euskarazko eduki hori, aldiz, behintzat,
bai tematzen zara, eredu libreak erabiliko ditut, naiz eta motelagoak izan, baina gainera, elikatuko dut, librea diren sare sozialak, sistema eragileak, hori babestuko dut eta alikatzen saiatuko naiz aliketa gehien, zen nik badaki sortuko da eduki hori, etorkizun hurbil batean eskuragarri egongo dala, hizkuntza teknologiak euskara garatzen ari direntzat. Orduan ikuste dut hor dagoela ere bai burujabetza digitalen koska ez dela soilik tresna bat erabiltzea eta kaskarra denez, baina euskaraz dago eske bidea da praktika digital horiek eramatera hori guztia elikatzera. Igual, lehenengo galderari helduko diot, ez naiz ahaztu. Arkaitz. Egingarria da guztiz, eta lanean gaude horrelako aplikazioetan. Ondo ulertu baizut da, adimen artifizial hau erabiltzea laguntzeko gidoiak esan duzu. Ez dakite esan nahi zuen, adibidez elkarrizketak gidatuak, olako gauzetarako. Hori bete-betean da, sistema hauek daukaten indargunea. Horretarako dira onak. Gauza da euskaraz ondo egiten duten edo ez, nik esango nuke momentu honetan baietz. Daukaten zailtasuna da, zerbait aipatzearren, ez dakit esaten zein puntu arte guzti daukaten zailtasuna, baina esango nuke gehientzuek baietz. Gidoi horiek egon barko direla doituta euskara mailaen arabera. Ez da berdina gidoi bat ze bateko batentzat edo abiko batentzat, bai? Nola? Hori da, gakoa hori da, zuk esan duzu. Eman lagundu behar diozu. Sistema osonak dira, zuk ematen diozun sarrera eta informazio hori guzti berrerabiltzen, oso ondo ulertzen, testu ingurua oso ondo ulertzen, eta horretara doitzen. Orduan, eskatzen duzun hori oso egingarria da, nik uste horretan, eta horretan horrelakoetan ari gara lanean. Eki dugu hemen aurrean adibidez, ze bateko azterketetan feedbacka ematen laguntzeko sistema bat sortzen zaiatzen, badugu beste tesi bat ere euskalkikin lanean, hau da, justo aipatu duzun aplikazio hori oso aproposata horrelako teknologiarentzako. Oso ondo. Bai. Bai. Esaiozu ekiri, zenbat burua uste ari den eukitzen. Gauza hauek, orain bazkarian hitz egiteko mokoak izango dira seguru asko, txalo bat joko diegu hirurei,